Esker mila Gerediagari zuen lanagaitik. Askok egun hauetan egiten duzuen beharra baino ez dute ikusten. Baina Durangarrok ondotxo dakigu, ondo baino hobeto dakigu, urtero egun guztietan egiten duzuena. Eta egunerokotasun horretan inbertitzen dituzuen energiak. Hori guztia eskertzeko aurten eta hurrengo urteetan ere, udalaren diru laguntza nabari handitu izan da. Bizkaiko Foru Aldundiaren zein Eusko Jaurlaritzaren laguntasun aleginaren ildo berberean. Seguru gaude, krisi garai gogor hauetan eginiko esfortzu honek fruitu oparoak emango dituela gure kulturan eta gure herrian. Amaitzeko unea heldu zait. Durango prest dago. Durangarrak prest gaude. Ondo etorriak zarete euskaltzale zintzo guztiak. Beraz, etorri eta gozatu. Asko gara gogoan daukagunok azokaren hasierak nolakoak izan ziren. Elizatarian eta kalean. Euskarak espazio publikoa erabiltzerik apenas zuenean beraz. Orain, aretotan, aterpean, azokak lan eta izerdiz irabazi duen espazio ederren gaude. Hemen lan sendo, gogor eta etengabea dago. Kemena euskararekiko eta euskal kulturarekiko eta herriarekiko konpromiso itzela dago. Alaxe ikusten dunik Durangoko azoka. Hasierako apalategi eta mahai gainean jarritako liburuetatik gaur egungo euskal kulturguneraino bidea egin dau, eta etenbako barrikuntzan, baina zena galdu barik egin dau bidea. Durangoko azoka, orain 49 urte, eta orain euskal kulturak bizi du. Euskal kulturak bizi dau, esaten dugu Bizkaian. Euskal kulturak eta euskerak bizi dau, geube bizi gaituen moduan. Oksitaniatik etorri direnak agurtu nahi ditut. Gure ongi etorri beroena zuei ere. Euskararen mugakide eta bizikide den kultura eta hizkuntza ezautu eta zabaltzea hartu dugu erronkatzat. Elkar ezautzea da helburua. Ez da etorri, egon eta joatea. Elkarren arteko sarea jostea baizik. Horregatik, eskatu diogu Sergi Jabaloiez sarrera itzaldia ematea. Eskerrik asko zuri, ere, Sergi, merzez gera. Eskerrak esker, zuek denok gonbidatzea besterik ezait beratzen. Etorri eta gozatzea da momentuan garrantzitsuena. Azokara gerturatu, dakosat aldarrikatu eta zeuen argazkia ateratzea. Honen bestez, inauguratuta gelditzen da Durangoko azokaren 59. edizioa.